Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzak eta behar dugun. Inbertitu efizientzian, errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzak eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur urtarrilak 22 astelena bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Iñaki Zabala izango dugu Agoitzeko irakaslea dena. Eta honek, Nafarroako irakasleek Gazako suetena eskatzeko sinatu duten manifestoaren inguruan hitz egitera dator. Beste alde batetik, Tomas Donazar izango dugu Agoitzeko argazkilaria dena eta haien lana eta argazkilariak munduan izeneko elakusketaren inguruan hitz egitera dator. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1905, 30.000 langilek Errusiako San Petersburgoko neguko jauregia hartu zuten, Georgi Japon popea buruz delarik. Urte batzuk geroago, 1926 urtean, Erresuma Batuan Eduardo VIII Erresuma Batukoa egin zuten errege. Egun berean baina, 1930, Boeing 747 hegazkinaren lehenengo hegaldia egin zen. Eta bukatzeko, 1980, Martuteneko espetxetik hiru etakidek ihes egin zuten. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Sagardo denboraldiari hasiera eman diote Lekarozko Larraldea sagardotegian. Nafarroko gobernuak akordio lortu du EH Bildurekin 2024ko Nafarroko aurrekontu orokorrak onartzeko. Nafarroko joko eta apustuen erreglamentuaren zirriborroa aurkeztu da. Erreglamentuaren bidez lokala, makinak eta ordutegiak arautzen dira kaltebera babesteko eta mendekotasun arriskoa murrizteko. Nafarroak bat egin du Europako mugaz gaindiko lehen jatorri deitura osatuko duen euskal sagardoa jatorri deiturarekin. Ana Olloka harrera egin dio Raji Sourani Gazako giza eskubideen Palestinako zentroko zuzendariari eta sortzailekideari. Iruñako udalak 16. Eta 21. Mendeen artean egindako Iruñako aldezarreko 2018 kanpai handiak aztertu ditu. Adinekoen sareek 40 jarduera baino gehiago antolatzen dituzte otsaian topaguneak indartzeko eta zahartze aktiboa bultzatzeko. Raji Sourani abokatu palestinarra giza eskubideen aldeko zentro palestinarreko zuzendaria hartu du Asiron Iruñako alkateak. Nafarroko gobernuak Baztango erdiz inguruan magnesita meategi eraikitzeko plana onartu ondoren erdiz plataformak alegazio zerrenda prestatzen ari da eta laister herritarrak bat egitera gonbidatuko ditu. Aste hontarako agenda ikusiko dugu. Aste artean alde batetik Eichmann Jerusalemen liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean, Iruñan. Jana Arenten Eichmann Jerusalemen gaizkariaren utxaltasunaren gaineko txosten bat liburua euskaratu du Koro Navarrok eta Mario Zubiaga Garatek hitzaurrea idatzi du. Arratsaldeko 7:30 Karrikiri elkartean zientzia politikaetako irakasle Mario Zubiagak liburua aurkeztuko du. Beste alde batetik, Mendillorriko liburutegi publikoan 6:00 denetan
Txuria den isiltasuna izeneko ipuin kontalaria egongo da lau urtetik gorakoentzat. Asteazkenean, Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan ipuin kontaketa egonen da. Ordu betez, Maitane Perezek txikienei ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie, mota eta jatorri guztietakoak. Euskarazko jarduera izango da, 4 eta 8 urte bitarteko aurrentzat. Ostegunean, alde batetik, ipuin kontalaria egongo da Artarrabiako kultur etxean. Betiko ipuinetaz asperturik, jaione urtasun ipuin kontalariekin. Liburuetako pertsonaia eta historio erakargarrienak bildu ditu bestelakoak kontatzeko. 4 urteko aurrei zuzendutako ikuskizuna da, arratsaldeko 6etan abiatuko da, sarrerak doainik izan da. Bestetik, irakurle txokoa euskaraz Sanduzelaiko liburutegi publikoan, urtarrilaren 25ean arratsaldeko 7etan, Fertxu Izquierdo idazleak koordinatuta. Arkaitz Kanonen Ni ez naiz Mikel Laboa izeneko liburua izanen da eztabaidagai. Ostiralean, alde batetik, ipuin kontalaria Artikako udal liburutegian. Ipuin kontalaria kontu kontari ibiliko da Artikako liburutegi publikoan. 4 urtetik gorako aurrei zuzendutako saioa da eta doakoa da. Aldez aurretik, ostegunean gonbidapenak banatuko dira liburutegian. Beste alde batetik, Ibai Ahoak liburuaren aurkezpena egongo da Iruñako Katakrak liburutegian. Aritz Pardinaren estreinatutako liburua da Ibai Ahoak, filosofian lizentziatuta bere formazioaren ejeak eta egunerokotasunak eragindako kezkak ekarri ditu orriotarra. Aforismoen bidez eta literatura eta filosofiaren arteko mugak jorratuz hainbat kontzeptu eta ideiaren inguruko gogoetak eskaintzen ditu. Arratsaldeko 7etan Katakraken. Bukatzeko, Hotz Ikara kontzertua Burlatako Gaztetxean. Hotzikara da lehenbizikoz oholtza baten gainean igarotzen garenean sentitzen duzuna, beldurrak eta arazoak bide batez mahai gaineratuz. Gaztetxea beti izan da talde eta artista berrien babesleku, sentimendu horiek oholtzaren gainetik behekaldera transmititzeko espazioa, hau da, hotzikara horiek amorru bihurtzeko lekua. Horren baitan, Hotzikara Burlatako Gaztetxeko kontrakultura aretotik sortua da. Belako taldeak Sigo Rodando diskoa aurkezteko neguko biraren baitan izango da Burlatako Gaztetxean. Haiekin batera, Leitzeak, Txuleria Joder eta Arima Zaurituak DJ-a izango dira. 8etatik aurrera, sarrerak 10 euroren truke. Larun batean, alde batetik, Egun Motelak aurkezpen kontzertuak Iruñako Aintzina Tabernan. Egun Motelak Iruñeko musika kolektibo neurriak kontzertuak antolatu ditu Aintzina Tabernan. Briz, Okimoki eta Nakar taldeek eskainiko dute kontzertua eta gero pintxadak antolatu dituzte Arima Zaurituak eta Gama Rafito Xuxeren eskutik. Sarrerak momentuan bertan. Beste alde batetik, Juslarrotxa Zibiboxean 11:30-12:00 arte, Arte Laborategia familiartean bilduma ilustratuak. Ez da kaxa bat, izena du eta familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko. Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adierazmoldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzerakoan, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Ezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian 12.000 ikaslek kotizatuko dute aurten Nafarroan, ordaindu gabeko praktikengatik. Unibertsitateko eta lanbide ezirketako praktika guztiak lan egindako denboratzat hartuko dira erretiroaren ondorietarako. Alde batetik, neurriak lanbide ezirketako 5.910 ikasleri egingo die mesede ikaskurte honetan. Nafarroako Unibertsitate Publikoak 60.000 € inguruko ordainketa ekarriko diola uste du. Argazki nagusian, osasunaren ospakizuna Sadarren, Aresoren golagatik. Titularrean, Aresok osasuna salbatzen du. Defentsaren gol bikain batek, 3 puntuak ematen dizkie gorritxoei Getaferen aurka. Eskuineko berrietan, alde batetik, nekazari nafarrek lan hobekuntzak aldarrikatzen dituzte.
Beste alde batetik, herripagainaren osasun zerbitzua mugitzen da Sarriguren eta Mendillorriren artean. Azkenik, Sánchezek amnistiari buruzko eztabaida amaitu du eta neurri sozialetan zentaratzeko eskatu du. Hori koloretakon albisteetan, alde batetik Patxi Buldain hilda, Nafarroan artea irauli zuen artista. Bestalde, Eugenio Fuente protagonista izango da gaur Pamplona Negraren hasieran. Diario de Navarraren titular nagusian, gutxieneko soldataren igoerak pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga atxikitzera behartzen ditu hau kobratzen duten Nafarrak. Nafarroak dio aztertuko duela salbuetsitako minimoa igotzea, estatuak ezarritako moduan. Argazki nagusian, Jesus Aresok Iker Muñozek besarkatuta urteko golik onenetakoa sartu zuen. Titularrean, zoramena sadarren. Aresok angelurik gabe sartutako golbikainak osasuna suspertu zuen. Korri koloreko albistean, espetxeetako zuzendaritzak espetxe politikaren berri eman zien etako kideei. Barni ministerioak kartzelako gaien buruzko datuak eman zizkien bilduri eta sareri 2018-tik 2020-ra bitartea. Honen azpian, alde batetik, ezkontza zibila eta bi seme alabekin bitartekaritzara doazen prototipoa. Banatzeko bide hori erabiltzen duten bikote nafarren 180ak 35 eta 60 urte bitartean dituzte. Beste alde batetik, gizarte erakundeek etxerik gabeko pertsonentzako eguneko zentroa eskatu dute. Goiko Berrietan, alde batetik, matematika eta irakurmenerako txoke plana. Beste alde batetik, Gorka Urbizu etapa berria astera doa Berri Txarrak taldearen ondoren. Bukatzeko, Patxi Buldain hilda, Nafarroako pinturaren erreferentea. Gara egunkariaren titular nagusian, mankomunitatea posible izan zen, urrats berriak emateko garaia da. Herri honek bere destinoaren jabe izan nahi du, eta konstituzioari begira, estatus partikularreko kolektibitate batera pasatzea, baino aukera hoberik ez dut ikusten oraingoz. Dio Jean Rene Etxegarai Euskal Mankomunitateko lehendakariak, bihar 7 urte beteko baititu erakundearen buru. Argazki nagusian, gariz betetako zelai bat. Titularrean, garia da nagusi Nafarroan, baina aldaketa sumatzen da. Lehorreko uzta, garia eta garagarra batik bat nagusi izan ziren berriz Nafarroan 2022an, aurreko astean Nastatek ezagutzera eman zuenez. Intia erakunde publikoaren arabera, ordea, aldaketak sumatzen hasi dira herrialdeko landa guneetan. Herriberan, ureztatzea behar duten laborantza zabaltzen ari daita, txarrerako. Onerako, lekadunek tartea irabazi dute. Landaguneko langileak ere albiste izan ziren atzo. Iruñan manifestazioa egin baitzuten. Bi egunetako atxedena aldarrikatzeko. Goiko Berrian, Israelek 25.000 pertsona baino gehiago hilitu Gazako sarraskian. Eskuineko Berrian, atzerritarrek liburu nazionalista egin didate, nazio bat ikusten zuten hemen, dio Fernando Pérez Labordak. Artefaktua atalean, behi eroak Euskal Herrira iritsi zirenean. Gaur bezalako egun batean, duela 23 urte, 2001, behi eroen gaixotasunaren lehen kasua erregistratu zen Euskal Herrian, histeriaren erdian. Benetako arriskuari beldurra gehitu zitzaion eta kalte handiak eragin zituen haragiaren sektorean. Neikerren sorrera ere gogoratzen dugu. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Aresoren erasoa. Osasunak 3-2 irabazi zuen Getaferen aurka, atzo eguerdian Sadarren jokaturiko norgehiagokan. Garaipen horren ondotik, gorritxoak 12.ak dira sailkapenean, 25 puntuekin, jeitsieratik 10-ra eta Europatik 7 puntura. Eskuineko Berrietan, alde batetik, Gorka Urbizuk apirilaren 24-ean joko du Iruñeko Zentral Kafe antzokian. Bestetik, solasaldi bat Gorka Urbizurekin, hasiera bat diskoaren inguruan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Iñaki Zabalarekin gaude, Agoizko irakaslea dena. Kaixo, zer moduz? Egunon, ongi, hemen, landalan. Bueno, irakasleek manifestu bat sinatu duzue,
Gazan gertatzen ari den hezkuntza azpiegitura guztien suntxiketaren aurka, ez da? Bai, hala da. Vale, hala da. Azkenengo denboraldi honetan irakasle talde bat nahiko preokupatuta geunden egoera horretan jende asko bezalaxe, eta irakasle talde hori, ba, bueno, pentsatu genuen mobilizatu egin bergenula. Gure helburua eskoletan, bai, gaiak irakastea izaten da, baina uste dugu ezitzailea garela, eta, bueno, parte nolabait mohimendu bat egin bergenun, eta hortan gabiltza. Eta noiz azizen ekimen hau edo, noiz ikusi zenuten hau egiteko beharra? Beitu, ba, lehen esan deten bezalaxe, irakasle batzuk horre, bueno, edo, irakasle asko, zea hori, grina hori genuen, zehozer egiteko, beti injustizia horren aurrian, eta zuntxiketa horren aurrian zehozer egin behar genuela, eta orduan, hasi ginen batzuk elkartzen, guen dela gutxi, guen dela asko gota eta amarregun. Eta, bueno, zen genuen zehozer egin behar genuela, plataforma bat irik genuen, sinadurak lortzeko, eta hor bi egunetan mila sinadura baino gehiago lortu ziren irakasleen artean, eta, bueno, ba, hortxe gabiltza. Zea baten, zeako dut, plataforma bat sortu da, eta gutxienez, ba, ostegunero hori da ekintza garrantzitsuena, ostegunero elkartzen gara, errekreo denboran, ba, gure institutuko aurrealdian, eta, bueno, pixkat sensibilizatu, eta horrela, gure ikaslei, zehozer erakutsi. Beti da nik nahi txikitatik anezan didate, gauzak ez direla erakusten esaten duzunarekin, baizik egiten duzunarekin, ez? Eta horte gabiltza. Eta nortzuk, bueno, hau Nafarroa mailan egiten ari da, estatu mailan? Bai. Nafarroa mailan guk dakigula. Gero hasi dira beste zonalde batzutan eta beste lurralde batzutan, baina, bueno, mugimendu hau hain dartsua eta hain denbora txikietan, ba, Nafarroan hasi da. Eta, bueno, honen helburu nagusia, ba, argi dago, baina helburu konkretu batzuk dituzue? Bueno, konkretuak denborarekin, pentsatu zazu, hain dela, amarregun hasi dela mugimendu hau, ez? Eta, bueno, atzo manifestazioan egon ginen, Iruñan, pankarta batekin, eta, bueno, gure lana da, pertsona bezalaxe eta talde bezalaxe, ba, bueno, hor adieraztea, zuntxikita bat ematen nahi dela, zea batzuk, barkatu, momentu bat, jazta, zea batzuk ematen ari direla, nola esango dut, gizakiaren kontrako ulertu edo jasan ezin diren gauza batzuk ematen ari dira, eta gu pertsona bezalaxe erantzun bat eman behar dugu. Eta askotan ikasle batzuk esaten diate, eta zergatik egiten duzu hau, ez dut deustarako balio. Eta niretzako da oso galdera adierazgarria. Zen gizakiak hola pentsatzen balin badu, ez dut deus egingo. Eta nik nire zonaldea gutxienez, nire hurbileko zonaldea saiatu behar naiz aldatzen. Nola? Ba, nire atxeen aldiak hartu, eta ora aurrian egiteko. Ez dut deus aldatuko? Bueno, agian ez. Edo agian bai. Zuk eta denoke hortan jartzen balin bagea, ez? Eta, bueno, ni pentsatzen dut, plataforma horretan, guain, zure galderari erantzuten berriro, bueltatzen, nik ustet, plataforma honetan sortzen ari den mugimendua eta sortzen ari diren ideiak, ba, bueno, poliki-poliki juninko geha aldatzen eta egiten eta sortzen. Gaur adibidez aste honetan badago hitzaldi bat, bueno, gazari buruz, batzuk jungo geha, ez batzuk ez, ezin dute, bueno, ba, hortxe, gauza horiek egiten eta kontzientzia sortzen. Hori da garrantzitsuena. Oso interesgarria. Eta, bueno, kontatu aldiguzu pixkat, hango egoera gazakoa, zenbat ikastetxe suntxitu dira dagoeneko adibidez? Ba, begira, bere suntxituta, bai, suntxituta 900 baino gehiago daude. Guzti suntxituta, laroita, egun inguru edo. Osea, pasada bada. Hortan, nola esan? A ber, gau, guk ere formak mantendu behar ditugu, irakasle bezalaxe. Baina ezin da onartu.
edozen gatazketan ikaslei, umei, bere eskubideak entzea. Ez inori, ez pertsona inori, baina gure esparru, hurbileko esparruan dira ikasleak. Itxi egin dituzte klaseak. Irakasleak detenitu egiten ari dira. Irakaslea izateagatik. Ez dakit, uste denok historia pixkat ikasi dugula, ez? Gogoratzen zarete, gerra zibilian zegartatu zen? Ba, berdin, berdin. Unibertsitateak ere, bueno, horren kontra daude, guain dela bi egun, medizinako unibertsitatea bombardatu egin zuten, zertarako. Medikoak oraindik hor formatzen aizian, eta guain ezin dute. Guk, bakoitzak pertsonalki harremanak ditu, esango jendearekin. Batzutan guain dela azte bat, ezagun baten medikoa dena, ez dakigu deuz. Eta seguruna hilda egongo da. Eta horrela hitz egiten dugu. Eta hilda dago zergatik, medikoa izateagatik. Edo Gazan bizitzagatik. Hori ere nire ikaslei askotan esaten diet. Hau da, probabilitate hutsa. Hemen jaiotzea, edo han jaiotzea. Eta han jaiotzeagatik ez daukazu inungo eskubidik. Hil egiten zaituzte. Gogorra, benetan. Larria egoera bai. Eta, bueno, zure ustez, uste duzu egoera hau, azpiegiturak suntzitzea, nolabaiteko estrategia bat dela edo... Bai, garbi. Estrategia da eta ospitalak ere estrategia. Ezken finean zuet pintxatu behar duzu, hau ez dala kasualidade sortu. Eta prozesu guzti hau da, jendea mogiarazteko beste zonalde batera, zertarako zonalde gehiago beraiek hartzeko. Ose, hau geopolitika hutsa da, eta estatu batuak hor daude. Esan inber da, eta askotan esaten zu kontu, esaten duzunarekin ja, baina esan inber dira gauzak. Hemen dana dirua da, giza edo pertsonen bizitza dirua gatik erabakitzen da. Hemen armamentua, begiratu zazue, zet datu, lenguan esplikatu zidaten, baina ez zidaten datuak konkretuak eman, baina esan ingo izue. Osea, armamentuzko fabrikak armamentuzko sormenak, estatu batzuk konkretuak dituzte, eta bat da Espainia, Eta hor, armak eta egiten baldin badira edo sortzen baldin badira, horiek saldu egin behar dira. Ez baldin badira saltzen eta erabiltzen, ez da prozesu hori aurrera juten. Eta fabrika horiek arazo larri badute. Eta fabrika horiek, edo lantegi horiek, edo multinazional horiek, izugarrizko poteria dute estatuetan. Lan, bizitza, osea, zenbat balio du. Pistola bat balio duen dirua, horra. Eta zuretzako, zer da larriena egoera honetan? Hainbeste gauza daude, baina, bueno, niretzako larriena da bizitzaren balorea. Osea, zenba balio duen, barkatu. Hango bizitza zenba balio du. Deus. Begira, beste datu bat, guantxe etorri zen burura eta uste komentatu behar dela. Irudi batzuk, gaur egun... Bueno, suertea edo ez dakit, Instagram eta bideoak eta ikusteko aukera ditugu, lenguan pasazidaten bideo bat, milaka eta milaka pertsonak harto irinaren bila zijoazten gero bere familiei jateko emateko, eta ondartza batean zeuden, eta bombardatu egintzuten. Eta zergatik, galdetu diote, berai ez pentsatzen duten, zer egiten duten, zer... Ez, berdin da, zuntxiketa bat da, genozidioa. Eta guk, europarrak, hemen gaude lasai. Eta gizartearen kontzientzia galtzen ari da, nun dago, empatia nun dago. Ostras, guain neri nola etzaitu tokatu, ez da zer gertatzen, ez? Badago adibide bat, azkenengo adibide, hemen goizu bezala enroiatzen naiz. Badago adibide bat, eta askotan esaten da, nora doan gaurko gizartea? Ba begira, adibide honekin doa.
gizartearen funtzionamendua edo ondokoari preokupatzeagatik ez dago inungo ez dago inungo ez dakite responsabilitaterik. Nere etxearen ondokoa rajatzen balin bada edo suntzitzen balin bada edo lortzen balin bada, gaurko gizartea aurrena nik begiratuko dut ean ere etxea nola dagoen. Ez dut begiratuko ondokoa nola gelditu den edo ondoko bizilaguna nola dagoen. Takit esplikatzen nahi zen, balen roiatu nahiz gehiagin. Baina, ostras, kontzientzia hori sortu egin behar dugu, jarraitu egin behar dugu, eta mundu aldatu behar dugu. Baina aldatu behar dugu, gure ondokoa aldatzen saiatzen. Eta irakasleok hortan gabiltzan, gure ondoko zonalde txiki hori saiatzen aldatzea. Eta horregatik sortu da, mugimendua. Mm-hmm. Eta zer suposatzen du, oza, zer suposatuko du infrastruktura hauek suntzitzearen edo Gaztaherriaren etorkizunerako? Zuk guztiz horre manduzu, gakoa horre manduzun, zentru handianan emanduzu galdera. Zer suposatuko du? Herri horren hezkuntza urteak eta urteak irainduko dute, berriro, guain dela zei hilabete zegoen bezalaxe, lortzeko. Urteak eta urteak. Eta gero pentsatu zazue, gazte horiek, ume horiek, psikologikoki behar duten laguntza izugarria izango da, eta hezkuntza maila lortzeko izugarrizko arazoak edukiko dituzte. Orduan, ez da bakarrik begira gerra, osea, jendea hiltzea, hau guztiz planifikatuta dago. Zergatik zehatu dituzte, bombardatu dituzte ospitalak, zergatik bombardatzen dituzte eskolak. Gizarte baten oinarria zuntzitzeko eta urteak atzeraka botatzeko. Osa, uste duzu, beraientzat, bueno, gehien egin nahi dutena da, aurrak zuntzitu. Nik ez dakit beraiek ze pentsatzen duten, baina ikusten nahi naiz beraiek zer egiten ari diren. Eta hori egiten ari dira. Hori egiten ari dira. Berdintzaie. Umeak hiltzen bali madira, gazteak hiltzen bali madira, helduak hiltzen bali madira, berdintzaie. Berdintzaie. Eta hortan, bakizu, gerra guztietan, bada teknika bat edo untzaitez gazteen bila, umeen bila, zeren horiek dira gizarte horren etorkizuna. Eta horiekin akabatzen bali badugu, bueno, pues badugu urte luzerako gerra nahiko irabazia. Eta zuek, bueno, manifestua sinatu duzuen irakasleek, izan duzu aukera hango irakasleekin hitz egiteko? Bai, kasu partikular batzutan, guk talde bezalaxe. Baina hori betu hori izango zen urrengo, bueno, enuen aurreratu nahi, baina hori da daukagun ideietako bat. Badaukagu kontaktu bat, eta hortxe gabiltza zaiatzea, baina kalbak gertatzen dena da, ia dena zeharik gabe, mediorik gabe gelditu dira. Batzutan mobilarekin batzutan kontaktua dute, baina beste batzutan ez dute, hor ere badago gerra iskutu bat, eta hori da gure helburua, ez? Lortuko bagenu, hoxe, hango irakaslekin bideokonferentzi bat egin, bueno, azkenean kontzientziatu egin behar dugu, eta hori da, bueno, beste pauso bat, batzuk ditugu ideiak, eta aurrera joaten bali badira, hori izango zen bat, begira. Eta badakizue, nola bizitzen ari diren beraiek hango egoera edo oraindik ez duzu? Bai, kontaktu horrekin hitz egin dugu, eta, bueno, aurrena bildurrarekin, baina bildurra gehien bat bere familia babesteko, klaro, eske, pentsatu zazu egoera, lenguan kontatzen zidan, hango batek. Beraiek ez dakite egoera sartzen dira, eta bere seme alabak galdetu zion gau batean. Aita, bihar biziri jarraituko dugu? Claro,
pertsonalki bizitza horiek eta egoera horiek oso larriak dira. Eta gero, irakasle bezalaxe, preokupazio galanta. Preokupazio galanta, zeren ez dakite nola hasi klaseetan. Zeren, klaro, klaseak azten balin badira gutxienez, ume eta gazte horiek momentu batzutan astu egingo dute ze nolako egoeran bizitzen ari dira. Baina eske, guain ja eskoletan, zuti jarraitzen dituzten eskoletan, bildura dute elkartzea. Zer horiek ere bombardatu egiten ari dira. Normal. Normala da bai. Bai. Eta, bueno, badakigu, asteburu honetan, larun batean, egon zela ere manifestazio bat, Antoniutin, okerez banago. Bai, uh-huh. Bai, bai. Eta nola izan zen honekiko harrera? Nola izan zen parte hartzea? Ba, bueno, parte hartzea irakasleen aldetik oso polita, oso ongi, bueno, ba, hoxe, danak horrek eta presaka egin genuen, baina, bueno, pankarta bat egiteko aukera izan genuen, gaina ungari askotan azaldu da, eta bueno, gehien bat, hoxe, gure helburua da, ba, manifesta horretan parte hartzea, hasieran esan dizudan bezala, xe, guk gauzak egin nahi ditugu, ez hitzeko, ez? Itzegin noren korrexa da, baina, bueno, guk gaur jungo gea, gero noa klaseak ematera, eta, ba, lehendabiziko 10 minutuak horreri buruz hitz egingo dugu. Zer, oso garrantzitsua da, naiz eta ne fizika eta kimikako irakaslea naiz, baina eski igual da, zer ematen dudan. Ezik eta prozesu hori eta kontzientzia hori sortu egin behar dugu, ez? Eta nola sortzen dugu, ba, baita ere esan ez, ba, guk larun batean, horregon ginen. Hartu genuen gure denbora, hartu genuen gure kotxeak, eta ara jun ginen. Orokorrean, uste baduzu ba, kontzientzia badagoela herritarren artean gai honi buruz edo ez? Beitu, ni bi gauzak diferentziatuko nituzke. Bata, kontzientzia badago, baino gero dago nire ikasle hori esan dakoa, ez? Bai, jo, injustizi bada, bai, baino nik ezin dut hemendik deuz egin. Ba, bai, egin dezaket. Kontzientzia eduki. Egin dezaket gauzak, bueno, egin nire tamainan nik egin dezaketen gauzetan, baina egin. Eta kontzientzia bai, nik uste dut kontzientzia badagoela. Osea, ez dela, osea, sufrimendu alde hortatik orokorrean, kontzientzia badago. Baina kontzientzia hori oso bitxia da, baina nik deitzen diot kontzientzia europarra da. Osea, europarra gara, hemen nahiko ongi bizi gara, eta bueno, bai, ze pena, ja, bai, jo, ze pena, baina ezin dugu deus egin. Honenetzako hor dago akatsa, ez? Eta berriro diot, ez dakit zozen lortuko dugun, baina gehien bat kontzientzia sortzea eta gure ondoko zonalde txiki hori, ba, pixkat aldatzea. Mm-hmm. Bai, batzutan ematen du pelikula bat ikusten ari bagina bezala. Hori da, eta bai, oituta gaude, baina, hori da. Jasta. Hori da, hortan arrazio duzu. Pentsatzen dugu mobileko, ez, pelikula badala, eta ez gea jartzen bere azalean edo, bai. Eta goera berdin edo okerrera baldin badago doa, zer egiteko ba, intentzioa duzu, Ba, ez dakigu. Ez dakigu, baino hortan jarraitu egin behar dugu, eta gure helburua da jarraitzea, ekintzak egiten, ez dakigu, berriro dio, lehen kontatu dizuan bezala xe, ez, idei asko daude, irakasleen artean, baino hiek aurrera eramateko ere, ba, bueno, pausa sartu behar dugu, pentsatu behar dugu nola egin, nola lortu, eta esatu dizut, ezke, kao, 10 eguneko, talde sortze hori eginda, ez? Orduan, alde hortatikan oso konten gaude, zeren irakasleen aldetikan izugarrizko erantzuna jaso dugu, eta jasotzen ari gara, eta askotan, nik ere hori esan nahi dut, nik hemen bozera maila naiz, baino, ni naiz bat, eta kriston jende pila da, eta sinatu dutenak, eta horren atzian, eta, bueno, ba hori ideia asko daude, eta elkartze hori, talde hori, sortzeko adinean, ba, hori aurrera joan behar dugu. Eta berri osatik zute, ideia asko daude, baina ez ditut aurreratu nahi, zergatik, zer ez dakigu aurrera eramati aukiko dugun, edo ez, guk ere, zailtasunak eukiditugu, ba, konzentrazioak egiteko, errekrotan, baina, bueno, aurrera
jarraitzen dugu. Hori bai, hori seguru, eta hori bai esaten dizut, ostegunero elkartuko gara, zentro guztiaren aurrean, eta hau bukatu arte, eromen hau bukatu arte, gutxienez. Eta ja, bukatzeko, zehozer utzi dugu, zehozer gehitu nahi duzu, jendeari... Bueno, ba, nik nahiko palizak, nahiko txapaz izaten naiz, hori izaten diaten ere ikasleek, ez? Baino nik berriro joko nintzake, guztiok gure zonalde txiki bat aldatzen balima dugu, zonalde oso handi bat aldatu ditzakegu. Urtantu bat ez da deus, baino milioika eta milioika urtantuak itxasua sortzen dute. Ba, bai. Ba, bueno, mil esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta zuen ekimen hain polita, ba, partekatzeagatik. Ba, eskarrik asko zuei aukera emateagatik eta nahi dezuenerako hemen egongo gea. Piskat, bueno, ba, mundua saiatzen aldatzen. Bueno, ondo izan. Agur. Ondo izan, muxa handi bat. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, astelena, hodeiak ugarituko dira, batez ere arratsaldean eta ipar partean. Goizetik aurrera, Kantauri isurialdean geroz eta hodei gehiago agertuko dira eta arratsaldean zerua estalita geratuko da. Orduan, euri pizka bat egingo du, batez ere kostaldetik gertu. Hegoaldean, aldiz, zerua ez da hain lainotua egongo, eta momentu askotan giro eguzkitsua gailenduko da. Goizean, hego mendebaldeko haize bizi zamarra ibiliko da. Orduek aurrera egin ahala haizeak indarra galdu eta arratsaldean mendebal ipar mendebaldera aldatuko da. Temperatura maksimoak antzekoak edo apur bat altuagoak izango dira. Asteartean giro eguzkitsua izango dugu eta temperaturak gora egingo du. Barnealdeko hainbat baiaratan behelainoa edo lanbroa agertuko da goizean goiz. Gainerakoan, zeruan hodei gutxi izango dira, goi hodei batzuekin eta oroar giroa izango da. Temperatura maksimoak 18-20 gradu ingurukoak izango dira ipar partean eta 15-17 gradu ingurukoak hegoaldean. Hegoaldeko haizea ahula ibiliko da eta arratsaldean ekialdetik finkatuko da kostaldean. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Tomas Donazarrekin gaude, Agoizko argazkilaria dena. Kaixo. Kaixo, egunon. Bueno, Agoitzen hainbat argazkilarik ba talde bat osatu duzu, ez? Bai. Gauza bat, hasi baino lehenago eskertu nahi dizuet zuen arreta gurekiko, bai? Guretzako garrantzia handia dauka jendeak ezagutzea zer egiten dugun, bai. Mm-hmm. Bai, talde bat osatu egin dugu, bai, argazkia garatzeko, argazkia lantzeko, bai. Vale, eta zenbat argazkilari zarete? Bueno, taldean gaude 13, eta normalki 13ak biltzen gara, bai? Baina erakusketa guztietan ez gara 13ak agertzen. Uhum. Bai. Eta noiz hasi zenuten proiektu hau? Bueno, proiektua hasi zen 2015, bai? Hemen Agoitzen ikastaro bat egin zelako zera, jendearentzako argazkigintzaz ikastaro bat eta geroztik jarraitu egin dugu gauzak egiten. Mm-hmm. Eta nola izan zen sormen prozesua? Nola erabaki zenuten, benga, orain jarriko gara eta egingo dugu talde bat? Ez, bueno, zera, argazkigintzaz egindako ikastaroa izan ondoren, bueno, ni momentu hartan ez nengoen, baina erabaki egin zen taldearekin jarraitzea. Eta gero osatzea taldea. Udaletxeak, udalak,
utzi zigun lokal bat, eta gu baita ere hasi ginen lan egiten udalarekin zenbait gauzetan argazkiak ateatzeko eta udalari emateko. Adibidez, emakumearen egunean, bai? Eta beste ekintze batzuetan, orain ez naiz asko oroitzen, baina adibidez zuhaitzaren egunean baita ere parte hartzen dugu eta bat. Horrela hasi zen, bai. Eta hainbat erakusketa egin dituzue, eta nola aukeratzen dituzue erakusketen gaiak? Bueno, normalki urte hasieran erabaki egiten dugu guztion artean zein izanen da urte hortan lan eginen dugun gaia. Bai? Eta eztabaidatu egin ondoren eta ikusi egin ondoren ea posible den eta nola enkajatu egiten den gure egoeran, pues azkenean erabaki egiten da gaia eta hori da urtean zehar lan egiten duguna. Eta nola egiten duzue lan? Bakoitzak bere argazkiak egiten ditu, taldeka joaten zarete nonbaitera eta egiten dituzuen argazkiak, nola moldatzen zarete? Bueno, bakoitzak, bai, egiten du lana beti adostuarekin bat etortzen bada, bai, orduan adibidez, pues aurten egin dugu bidaiko argazkiak, pues bakoitza lan egin dugu, bai? Gure kabuz eta gero elkartzen gara guztiok aman komuneko zenbait gauza adosteko, bai. Eta zer da zuentzako zaiena? Erakusketa hauek ba prestatzerakoan, argazkiak egiterakoan, zer egiten zaizu ez zaiena? Bueno, niretzako zailena izaten da ikuspuntua adostea. Hau da, guztiok lan egiten dugun gaia, baina gero erakusterakoan, erakusketara eramaterakoan, izan behar da osotasun bat, bestela ez dauka zentsu handirik elkarrekin egotea, ez? Lan egin behar da baita ere elkarrekin, eta hori segurazki parterik zailena da, zeren bakoitzak egiten dugu gurea, baina gero pasatu egin behar ditugu argazki guztiak, argazki asko bakoitzena, bai, eta selekzionatu. Eta begiratu nola ematen diogun gure lanei osotasun bat guztiok adosteko. Hori da segurazki parterik zailena. Zeren bakoitzak daukagu argazki ikuspuntoa, ez? Eta lortu berdena da taldekoa. Eta beti agoitzen egiten dituzu erakusketak edo beste nonbaitera joaten zarete? Bai, erakusketa egiten da hemen kultur etxean. Gaiak dira diferente, baina lekua orain arte bai egin dugu hemen agoitzen urtean behin erakusketa hori egiten dugu bai. Eta oraingoan argazkilariak munduan izeneko erakusketa egin duzu edo egiten ari zarete, ez dakit oso ongi. Eta bai. Zergatik aukeratu zuen gai hau? Bueno, aurten geneuzkan gai batzu eta azkenean pues beti erabaki behar da gaia, bai? Eta pentsatu genuen nahiko interesgarria izan ez zela guk egindako bidaiak gure auzokidei eta gure ondokoei islaratzea, ez? Eta erabaki genuen ateratzea hori, ordenagailuan geneuzkan argazkiak,
eta hori, selekzionatu, pentsatu nola egin genezake, beste ikuspuntu bat emateko, bai? Orduan, argazkiak ez dituzue gaia eta gero atera, baizik eta aurretik, ulertzen dut. Bai, bai, aldez aurretik, adibidez aurten, orain bukatuko da zera aste honetan bukatu egin dugu erakusketa, eta hemendik gutxi barru, aurkeztuko dugu eta hasiko gara lantzen beste gai bat. Eta lan egiten dugu urtean zehar, bai? Gero, bukaeran, pues, erakusketa burutzeko. Eta noiz egon, bueno, noiz tik dago ikusgai eta noiz arte? Bueno, hasi zen urtarrilaren 12an eta bukaera izanen dugu 25ean, urtarrilaren 25ean, bai. Bai, bai. Dago kulturetxean, arratsaldero igandea eta astelena ezik, bai? Eta 6etatik 8etara. Eta sarrera prezioren bat dauka edo doainik da? Ez, doainik da, libre, joan daiteke nahi duena, eta ikusi, eta, bai, libre da, bai. Orokorrean, zeharrera daukate erakusketek? Bueno, nik uste dut nahiko ona daukala. Ze, bueno, inaugurazio egunean aurten, eta baina beste urtetan baita ere, jende asko agertzen da inaugurazioan. Gero ni hurbildu egin naiz zenbait arratsalde eta badago baita ere jendea. Nik uste dut orokorrean nahiko harrera ona daukala, batez ere hementxe herrian agoitzen, bai. Etortzen da kanpoko jendea baita ere, ikustera, lagunak, familiak, eta bar, eta nik uste dut nahiko ona daukala. Jendea badaki urte baten bukaeran edo bestearen hasieran erakusketa dugula prestaturik, eta bueno, esperoan egoten dira, bai. Eta zu, nola lortzen duzu argazkien bidez sentitzen duzuna edo ikusten duzuna ikuslei transmititzea? Bueno, nik uste dut oso importantea dela, oso garrantzitsua dela, egiten duguna, nolabait, maitatzea edo, bai, importantea izatea guretzako. Ni konturatzen naiz, argazkiak importantea direla ikuslentzako zuzeuk maite egiten baduzu. Nik uste hori dela lehenengo pausua. Eta gero egia zan, talde batean lan egiterakoan, konturatzen zara ikasten duzula gauza batzu, ikasten duzula asko argazki egintzan. Eta hori baita ere, importantea da, lortzen duzulako beste ikuspuntu bat. Badira, argazki batean ikuspuntu asko daudela, batzutan ez gara konturatzen, baina ikusten ditugunean argazkiak esaten dugu, pues bai, badauka beste, dauka nik ezagutzen ez nuen ikuspuntu bat. Orduan ikusleen gatik ere zehozer ikasten duzue? Bai, ikasten da, ze maitatzen duten, ze, bueno, ikasten dira asko, eta gero gure artean baita ere, pues, esaten dizu dana, aman komunean jartzerakoan, ikasten dituzu, besteen ikuspuntuak baita ere oso importanteak direla, oso garrantzitsuak, zuzeuk hobetzeko. Eta ja, etorkizunari begira, noiz izango da hurrengo erakusketa? Pentsatu duzue data, gaia? Ez, oraindik data jarri gabe dago, baina beti izaten da abenduan, eta gero urtean zer baita ere egiten ditugun lan batzuk udalarekin,
egiten dugu pues, argazkiak atera herrian zenbait ekintzetan, eta gero udalari eman. Gero baita ere hemen agoitzen egiten da lehiaketa bat, herriari buruz, eta hori baita ere, hortan baita ere parte hartzen dugu gehienok. Ez da beharrezkoa, baina parte hartzen dugu gehienok. Eta hori egiten da azaroan gutxi gora bera. Horregatik, gero urrengo hilabetean egiten dugu gure erakusketa propioa. Eta ze ekintzetan lan egiten duzue argazkilari moduan? Parte hartzen dugu zuhaitzaren egunean, bai, erreportai bat egiten dugu. Gero baita ere hemen festa abuztuan, festetan, bezperan, egiten da kostradaren krosa, ez dakiten txun duzuen, baina baita ere egiten da. Eta hortan baita ere parte hartzen dugu. Eta gero, bueno, pues, udalak esaten digu reportaiaren bat egiteko baita ere, naiz eta hori previsto ez izan, parte hartzen dugu eta egiten ditugu bai reportaiak. Eta ja, bukatzeko, zeozer gehiago esan nahi duzu, zeozer utzi dugu, ezakit? Ez, pues, orokorrean ikuste du esan da dagoela importantena, berriz eskertzea zuen arrera, eta bueno, jakitea, oste, hogeita bosta arte irikita dugula erakusketa, eta aukera baldin badituzue, pues, pasatzeko, zeren polita da, gustatuko zaizue, eta bueno, nik uste dut hori dela nik esan dezakedan azken gauza. Ba, mila esker zuei, berezik ez duri, gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta bueno, ea jarraitzen duen erakusketa hauen, ba hori, bueno, bera ona izaten, eta gu baita ere eskertu berriz, eta placer bat izan da zuekin egotea. Eta, bueno, jakin ezazue, hemen dagoela talde bat, prez kolaboratzeko edo zer momentutan, argazki egintzan, eta agoitz kulturaren zera, barnean argazkiak garatzeko. Merezker. Ba, ondo izan, Tomas. Berdin. Agur. Bueno, gaurkoz hau izan da dena, bihar, aste artea, itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.